Diputatuen Kontseiluak Gipuzkoako Foru Aldundiaren 2011-rako aurrekontu arauaren proiektua onartu ondoren, Batzar Nagusian erregistratu du. 839 milioi euro izango dira. 2010-reko aurrekontuarekin alderatuta 107ko jaitsiera da. 152 politika sozialeko gastuetara zuzenduko da. Azpiegitura departamentuaren inbertsioa 120an jaitsi da, datorren urteetarako ezpaitago errepide berririk egiteko proiekturik. Aurrekontu soziala da funtsean, baina aldi berean erantzuten die gure kudeaketa planean ezarritako helburu estrategikoei eta lehentasunezko egitasmoei inbertsioen erritmoa motentzen den arren. Erantzukizunez eta zorroztasunez egindako aurrekontua da, lurraldearen egitasmo estrategikoak atenditzen ditu delako. Aurrekontu honek bere baitan jasotzen du ere krisiaren aurkako 2011ko plana, eta hortaz datorren urtean ere jarraipena emango dio ekonomia eta produkzioa suspertzeko ekimenei. Horretarako 98 milioi euro xedatu dira. Aurrekontu hauek Partido Sozialistaren abstentzioarekin aurrera aterako dira.